Bueno, batez be, lehenengo pausua da, apurbet, be bai, prebentzioa, ez da? Apurbet, lehenengo momentutik pentsatzea, helburua dela, aprobetsatzea aldan neurrian gure produktuak, elikagaiak gehien bat produzitzeko hainbat eta hainbat errekurtso erabiltzen dira, bai energia errekurtsoa, baita ura, baita materia prima edo lehen gaiak, orduan, bueno, ezinezkoa da gero hori esataratzea aldan etekin guztia, ez da? Orduan, ez alperri galtzea da azkenean bebai helburua, ezta? Bai rekurtso aldetik, bai lehen gaien aldetik, azkenean bai rekurtsoak eta batez bebai lehen gaiak finitoa dira. Hau ikusten dugu, ganera, oin zelan dauen aldatzen, bai aldaketa klimatikoa eta beste eragin asko deko elikagaien produkzioak, baita klima aldaketan. Orduan, hainbat errekurtso erabilita gero ezin dena da alperri galdu produzitzen diren elikai guztiek. Gehien bat, azkenean esaten da, ekoizten diren elikai guztietatik ia herena alperri galdu egiten dela. Hori ezin eskoa da. Ganera, ikusita bebai, zema jente dauen munduan, ez deko izela elikagaiak eskuragarri, eta konzeptu moduan hori da, ez zingara permititu gizarte moduan elikagaiak alperri galtzea.